Nora ez gisako batean dago euskararen indarberritzea. Ez dira garairik distiratsuenak. Begiak zabaltzeko ordua da, izan ere. Euskararen biharko ametsak esnatzea eskatzen baitu gaur. Eman dezagun gure aldetxoa, aguren garrok ere. Urratxez urratx, etenik gabe eta ilusioz beteri jarrai dezagun aguren euskalduntzea. Derrigorrean, olatu berria elkarrekin altxatu behar dugu. Gorputz bat gara. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz!